antolatu eta ospatuko ditugu. Herritarrok gure jaien protagonista izan nahi dugu. Auzolanean eta elkarlanean prestatutako egitaraua jaigunean eta Iruña osoan izanen dugu. Horretarako guztion alegina eta babesa beharrezkoa dugu, zure babes ekonomikoa behar dugu. sanferminak.eus, gora Iruña. Dadak ere, historia miresten dut, gero eraikitzen. Golem Yamaguchi eta Golem Bayona Sanferminekin bat eginez, uztailaren 6tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz Sanferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak, gora Sanfermin! Koltsoneria Gorritxon festarekin bat egiten dugu eta uztailaren 6tik 14 gure saltokiak itxita izanen dira. Koltsoneria Gorritxok festa on opa dizue guztiei. Uztailaren 15etik hasita merkealdia, gora Sanfermin. Koltsoneria Gorritxo Tafalla 26 eta Tuterako Benjamin 8 Iruñan. Milikatu. Catering eta haragi erreak, zure otordua, etxeko ospakizunak, lagun kuadrilak, otordu herrikoiak. Milikatu, Donibane auzoko Iratxe monasterioaren 23an gaude. Enkarguak milikatu.com eta 948 062263 telefono zenbakia. Milikatu.com. Sanferminetako girorik onena, Carmen Karrikako Herriko Tabernan eta Arrano Elkartean. Carmen Karrikako Herriko Tabernan, ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano Elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak, 948 22 telefono zenbakian. Carmen Karrikako Herriko Taberna eta Arrano Elkartea. Jaia eta borroka, elkartasunez. Festa on! Cambio, si diversión, estás buscando, ven a mi ciudad. Iruindarro! Gora Euskal Herria irratia! Iruindarro! Gora Sanfermintza! Hemen gaude Zaldi Zuriaren ostatutik, zuzenean Sanfermintza saioan, uztailak 9 gaurko eguna. Pello Arginarena egunon. Festetako laugarren eguna, ezta? Bai. Egunon, eta jasiko dira, ezta? Ekuadorera iritsi garela, eta festen amaiera gero eta gertuago dagoela. Hoixe. Eta hori bihartik aurrera esaten dute, ezta? Primera. 10era iritsi garenean, baina oraindik ere 9garrena, uztailak eta laugarren eguna Hori da. festak, eta asko dagoela oraindik ere gozatzeko. 9 egunde dira denetara, pentsa, atera kontuak, bost egun oraindikan, gelditzen zaizkigu zen uzara mazu, orain artekoa. Ba, nahiko ongi, nik uste dut guztiontzat 6 izan zela gogorrena, ezta? Gogorra, baina ikaragarri gogorra, beroaren gati, besteak beste. Bai, esaten dute, uztailak 6 guztien artean historian berotsuena Bai. izan dela, ezta? Bai. 17 gradutik gora. Eta gero ikusteko ere, nola mildu diren temperaturak, eta orain, 20 gradu gutxiago dauzko. Baina baitek ere esan dute, urrengo egunean aje txikiagoa zutela, zergatik eta izerditu egin zutelako alkohola, ezta? Bueno, Hori esaten dute batek baino gehiago. Nik ez dakit teoria hori oso zuzena ote den, ezta? Batzuk izerdi gehiago eta zuten besteak baino. Bueno. Bistan da, baina, tira, orain 18 graduko temperatura. Egun edarra, egun garbia, zeru gaina erabat urdina, hemen Zaldi Zurian, hori bai, aizere badabil eta fresko. Baina, tira, alaseko giro politean izanen ditugu hemen gure gaurko solaskideak eta gure gaurko musikariak ere bai, ja lehenbizikoak prest daude jotzeko, baina unetxoak ere aipatu behar ditugu. Pello, zein izan da zure unetxoa egun hauetan? Nik uste dut musika, ezta? Musika eta kalean ikusten diren sateliteak, sateliteak esan nahi dut, bere abilezia erakusten duten hainbat pertsona, ezta? Atzo bertan, merendua egiten ari ginen, Deskaltzos kalean, lagun baten soziedaderen kalean, ezta? Tipo bat etorri zitzaigun, 71 urtekoa, eta haur baten
karrotxoa zekarren, eta bertan radiokasete bat, eta jotak, ezta? Eta gainera oso volumen altuan. Eta lortu zuen, 5 minutu eta gero, denok euro bana ematea, eta orduan egin zuen bertatik aurrera, ezta? Horrelako sateliteak etengabe ikusten direla San Ferminetan, ez? Bai. Satelite galantak ikusten. Beste momentu batean, beste modu batera hartuko benituzke, ezta? Baina San Ferminetan ez da. San Ferminetako giroa dena onartzen da. Niri bunetxoa atzo izan zen, nik uste dut, aspaldiko lagunekin topo egitea. Gainera, kasualitatez edo, kuadrilla horretako kide asko eta asko kanpoan bizi dira. Eta noski San Ferminetan denak etxera, denak San Ferminetara egun bakar batzuk sikiera, etortzenea, orduan elkartzen gara. Besarkada horiek eta musu horiek eta urte osorako indarra. San Ferminetako lagunak esan daitezke, ezta? Bai, hoxe, San Ferminetako laguna. Bueno, San Ferminetakoak eta egu berritakoak batzutan. Uste dut azkena ikusi zintu dela pasadan San Ferminetan, eta zuk esaten diozu. Ez, eren egun ikusi genuen elkar, zeian ikusi genuen elkar, seguro zaude? Bai, seguro nago, elkar ikusi genuela, Jarauta kalean, arratsaldean, nik ez dut gogoan esaten dizut. Bai. Horrelako gauza gertatzen dira zeiaren ondoren, ezta? Efekto misterioso eta paranormalak izaten dira bestalde San Ferminetan nahiko normalak. Eta agenda kontuak aipatuko dugu. Ongiritzen bazaizu hemen gitarra ofizialean besteak beste ikusten ditugunak hauesek. Herri kirolak egunero bezalaxe 12:00 aurrera Foruen plazan. Zaprako ingure jasotzaileen txapelketa izanen da gaur, moko zorrolarien 17. San Fermin saria eta harri jasotze erakustaldia. Kontu gehiago eskualdetako musika ere izaten da arratsaldeetan eta basotxoan, eta gaur galiziarrak etorriko dira Lar Gallegoko Oskilos de Berreogan izeneko taldean, eta hortxe beste aukera bat, musika anitza eta toki askotakoa San Ferminetan. Gauean hemengo musika noski 9:00 aurrera Gazteluko plazan dantzaldia, txistulari eta gaitariekin, eta Jazz Fermin zikloa, Jazz Fermin Gaztean, Sarasate pasealekuan 9:00 aurrera Iñaki Askuntze eta Los Sultanes del Swing izanen dira. Eta gero gauean 11:30 aurrera Gurutzeko plazan La Fania Perfect Orkestra izanen da 1:30 arte. Kontu gehiago, kontzertuak noski San Ferminetan Foruen plazan gaur 11:30 aurrera La Moda, La Maravillosa Orquesta del Alcohol eta 6 Miles Wide. Eta beste kontzertu bat Medina Azahararena Gazteluko plazan gauerditik aurrera. Euskal musika ere bai, Oinez Txokoan, Takonera parkean, gaur Marcos Untzeta. Eta noiz izanen den hori, 11:30 aurrera. Reyes, entzuten ari garen hori, bakizu zer den? Ardanbera, eta gero gurean joko dute zuzenean gainera, baina beroketa ariketak egiten hasi dira zuzenean, eta esan beharra daukagu gehienak Azparren familia osatzen duten kideak direla, haiekin hitz egiteko parada izanen dugu 10 minutu barru eta haien musika entzuteko. Gehiago zer gaurko egitarauan, Oinez Txokoan zikarrietan, korronki eta dantzaire folk emanaldian, 9:00 lurra taldea, india eta folka akustikoa egiten duen taldea, india eta folka. Edozein gauza uztartu daiteke San Ferminetan. Gora Iruñan, jaigunean zer umeentzako tailerrak, serigrafia esate baterako, bertso saioa izanen da arratsaldean, Jon Maia, Uxue Alberdi, Aimar Karrika hariko dira, eta horren aurretik, 1:30 hementxe bertan izanen ditugu kantuan Joseba Asironi, kantuan puntua jarriz, Joseba Asiron etorriko zaigulako 1:30. Gehiago zer jaigunean 5:00 jolasak adardunak taldearen eskutik, eta Nekez eta Labamos Aliar taldeak 7:30 aurrera. Hauesek eta beste hainbat kontu aurrera egin dezagun. Hori da, nik esate baterako hemen daukat Jarauta kaleko egitaraua, bakizue Peinek antolatutako egitarau oparoa, bereziki kale horretan egiteko egun hauetan, eta goiz partean batez ere aurrentzako, txikientzako jolasak puzgarriak eta karrikiriak izanen dira. Gero Brontze eta Alegria Peinen kalekira, eta ikarikatuak izaneko ekimena ere ginen dute Bazkal aurretik. Gero gauean Larrain dantza, kontzertua eta Bruno DJ arituko dira.
Oso ongi, hau esek eta beste hainbat kontu egin dezagun aurrera, ezta? Eta gaurko adarka da Jon Alonso idazlearen eskutik entzunen dugu. Beraz, Jon Alonsoren hitzak orain txakutan. Eguerdion, urte askotan, astarotik urte honetara arte gutxienez, maitasun gorrotozko harremana eduki izan dut Sanferminekin. Gauza maitagarri asko ditu gure jai nagusiak. Nola izaten baita ardo gorri hotza, txistorra egin berriaren usaina, gaitaren eta txistuaren soinua, eta hainbeste irribarre zabal eta ilusioz betea. Sanferminek Iruña arrok lotzen gaituzte, haurtzaroarekin, gure historiarekin, eta jada ez daudenekin. Sanferminak aldiz gorrotatzen ditugu, baita ere, toki guztiak jendez lepo ikusten ditugunean, konpromiso txar bat tokatzen zaigunean, txiza usaina aditzean, ahotsa galtzean, beherakoa izatean edo orokorrean, intoxikazio maila gero eta jasangaitzagoa zaigula konprobatzean. Baina, orain arte Sanferminak gorrotatzeko emandako arrazoiak ze eskaz diren ikusita, enaiz konforme gelditu, eta onartu beharra daukat zerbait gehiago eta sakonago egon behar duela, bestela aski ahulak diren arrazoi horien azpian. Eta bai, zerbait gehiago dago. Fiesta zi, politika no, nahi beste aldiz oiukatuta ere, festak beti dauka hemen eta toki guztietan, osagarri ritual sozial eta politiko bat. Eta hain justu, nire lehen gaztarotik urte honetara arte, berberek monopolizatu dute arlo hori, esklusibitateaz, bazterkeriaz eta are indarkeriaz ere. Aurten ez da horrela izango, eta lehenengo aldiz urte luzeak pasa eta gero, behar bada, Sanferminak lehen bezein ederrak direla sentituko dut berriz ere, 18 urte nituenean bezala. Hala izan beti, gero arte. Sanferminetan, Euskal Herria irratia, 12:00 ordubietara, Zaldi Zuritik, zuzenean, Sanfermintza. Hoxe eta adarkadaren ondotikan, gaurko entzierrora goaz, Ander Perez Berriako kazetaria hortxe, onda 11 begiekin begira erne gaur gertatutakoari, Victoriano del Rio ganadutegiko zezenak izan dira, protagonistak. Ander, egunon? Egunon bai. Ze moduz joan da gaurko entzierroa? Bueno, esan dezakegu gaurkoa susto asko eta susto handietako entzierroa izan dela, baina zorionez ondorio larriri gabekoa. Bai. Eta azken informazioen arabera bost ospitaleratu daude, baina esan beharra dugu hoien artean ez dagoela adarkaturik, eta horregatik diogu, ondorio larririk ez dela gon, nahiz eta susto asko bai. Susto ikaragarria gainera, bai. Ez da adarkaturik izan, baina kasualitatez edo, momentu honetan izan zitzezken, ezakit igual, hogei zauriturik borrotxetak bezala, bai. Ez adarrekin hartutakoak, oso arriskutsua. Esan beharra dugu txiripaz ez direla izan adarkatuak, ze ikusi ditugu, eta korrikalariek ere askok eta askok oso gertutik ikusi dituzte zezenen adarrak. Gaurkoak zenioten bezala Victoriano del Rio ganadutegiko zezenak izan dira, entzierro azkarra egin dute, ez atzokoa bezaina azkarra, baina bai azkarra, 2 minutu eta 27 segundu, eta batez ere esan bezala oso arriskutsua. 2 protagonista izan dira nagusi, 2 zezen, biak ibilbidearen zati ezberdinetan taldetik banandu, eta biadura handian aurreratu direnak, eta hoiek sortu dituzte arriskunerik larrienak. Duzu sekuentzia eginen dugu, bai. Goizeko 8:00etako zuzirierek enoi bezala hasi da entzierroa, baina esan beharra dugu gaurkoan, taldeak hasieran Ukuyutik ez ateratzeko nolabaiteko imintzio egin duela, geldiri geratu dira segundu pare batez, gero ja bai, abiadura handian atera dira Ukuyutik, eta Lapan Goraia Santo Domingon bertan zezen batek hartu du kriston abiada, eta metro gutxitan urrundu da, eta atzean utzi du taldea, eta udaletxe
plazara sartzearekin batera, hor iruditan ikusi dugun laranja kamiseta duen korrikalari baten kontra jodu, zezen horrek. Libre zioen. Bai, kamiseta zulatu dio, eta zintzilik ere eduki du korrikalari hori airean enbat segundutan, pare bat segundu izango ziren ziurren iberarentzako askoz luzeagoak, eta azkenean lurrera bota du, eta hori izan da lehenengo susto handia, baina adarkadarik ez da izan kasu honetan, beraz, sustoa bai, kolpea ere bai, baina adarkadarik ez. Gero zezen horrek aurreruz jarraitu du, Mercaderesen ere bakarrik sartu da, atzean taldea zetorrela, eta hor Iruña Zarra eta, Burger King inguru horretan, bi tabernoien artean ezkerreruntz egin du, zezen horrek, eta ezkerreruntz egitearekin batera, eta hango korrikalarien kontra egitearekin batera lurrera erori da. Eta berarekin batera korrikalariak ere aurretik eraman ditu, eta horre alako pilak eta txiki bat egonda tarte batez, altxatu eginda zezen hori, eta altxatzerakoan atzeruntz, etorritako bidetik atzeruntz egiteko imintzioa egin du, baina justo momentu horretan taldea atzetik zetorren, eta taldeak bideratu du berriro aurreruntz. Eta, esan barra dugu hor tarte batzutan, metro gutxi batzutan, taldea elkarrekin joan dela, baina gutxi iraundu atasun horrek. Estafetan, zezen horrek, aurretik ere bera bakarrik ibilitako zezen horrek, ezkerreko korrikalarien kontra gogor jodu, berriro ere hor ikusi ditu une arriskutsuak edo lako irudi latzak, baina hor ere esan beharra dugu ez zela darkadarik izan, eta momentu horretan beste zezen batek unea aprobetxatu du aurrera egiteko, eta bera bakarrik urrundu da abiadura hondian, eta hor estafeta kalean zehar korrikaldi edo lasterketa politak ikusi ditugu, zezen hori bakarri ziolako aurretik metro batzutara zetorren taldea, eta zezen horren adarren aurrean lasterketa politak ikusi ditugu. Eta, horrela jarraitu du entzierroak bukaera arte, zezen hori aurretik, Callejoiko aldapan bera ikusi dugu nola korrikalari batek adarretik heldu duen zezen hori, ara guztea eta ardura gabakeria da hori. Eta gainera bera erori da. Bai, hori zizan horren ez dakit patuaren ondorio edo zer den, baina metro gutxitara bera erori da eta gainetik pasazaizkio gainerako korrikalariak. Eta esan bezala horrela jarraitu du bukaera arte entzierroak, aurreratutako zezen hori sartu da, Ukuyutan, zezen plazako Ukuyutan, eta horti 5 segundura edo iritsi dira gainerako zezen eta hiriak, eta alaxe bukatu da gaurko entzierroa. Holaxe, beraz, beldurgarria izan da, baina zorionez ondorioak ez iaso bera larriak izan. Horixe, 5 ospide taleratu daude, eta horietatik 4 esan behar dugu, ja etxera bidali dituztela ospitaletik, 5. horrendik ospitalean dago, baina ez irudi ere zauri larririk duenik. Hori da, horiek beraz, Victoriano del Rio ganadutegiko zezenek egin duten gaurko entzierroa, gaur haiek bestelako giroa izanen dute, hor zezen plazan noski, 6:30 aurrera, hor Sebastián Calleja, Iban Fandino eta Alejandro Talavante toreatzaileak izanen baitituzte aurrean. Ander Perez, eskerrik asko, ongi ikusten zaitugu, oraindik duzu ahotsa sendo eta polita, zaintzena izana, ezta? Zaintzenari naiz, bai. Osongi, primera, bihar arte, mil esker. Ongi. Tiene 5 jornadas. San Ferminetan, Euskal Herria Irratia, 12:00 ordubietara, Zaldizuritik, zuzenean, San Fermintza. Tiene otra jornada más pequeña en muñeca a nivel de antebrazo muñeca. Konpartzaren GPS-a Golen Zinemen eskutik, Golen Zinema, gora San Fermin. Aurrera, goaz, hemen giro paregabea, Zaldizuriaren ostatuko terraza honetan, gero eta jende gehiago, gero eta animazio handiagoa iasan, hor hartanbera fanfarreko kideak ari dira jotzen, eta jendea gustora ditzen, hemen gure aurrengo gonbidatuak esertzen ari dira, egunon, eta bitartean joanen gara ongi dutzen bazaizu, erraldoien bila. Haundiak dira, baina batzutan kosta egiten da aurkitzea, eta orduan guk hemen daukaguna da GPS zerbitzu moduko bat esateko jendeari, non da biltzan hain zuzen ere konpartsako kideak. Eta gaur gurekin horre txistulari badaukagu, Veronika Ferreira, egunon? Egunon! Non zaudete? Bueno, momentu honetan sartu gara Kaldereria kalean. Kaldereria kalean. Bueno, zuek konpartsa osoa, hau da, ja bukatu da 11:00 eta ari zaete ja berriz ibilbidean?
Bai, horixe, bukatu dugu orain dela 20 minutu, gora bera, San Joseen parantzan aritu dira erraldoiak atzerenean, eta gubitartean indarrak berreskuratzen. Hori da, erraldoiak ikusi ditugu bai hor aparkatuta, katedralaren aldamenean, ez, hor zutik eta erne eta argazkiak egiten munduko ume guztiekin, ez da, lasai hori itzalpean eta bien bitartean zuek gozaltzen. Nola egiten duzu hori, kuadrillaka, ez da, banatzen zaete amaiketakoak egiteko? Bai, bueno, gaur elkartu gara gure dantzataldearen egoitzan, dugunan, horaritu gara prestaturi gute gure kidek amaiketakoa, eta gustora hartu dugu ajuarriro. Ajuarriroa? Oso bi? Ona zegoen, ez da? Barkatu? Ona zegoela, ez da, ajuarriroa? Bai, oso ona, bai. Riberan. Horen kaldereria karrikan zabiltzate, ze asmo handikan enora joan entzaete? Uste dut Xabierreko bajada kalean hartuko dugula, eta gero estafetatik poliki bueltan, ja. Aha, osongi. Hori guzia gaur erraldoi eta buru handien konpartxak egiteko duena. Veronika Ferreira, benetan eskerrik asko gorekin izateagatik, eta osongi pasa. Bale, bilezkerzuei, agur. Konpartzaren GPS-a Golen Zinemen eskutik, Golen Zinema, gora San Fermin. Gure gaurko Sanfermintza saioan, eta hementxe sukaldetik eskapatu berriak edo ditugunak gure gaurko gonbidatuak. Ondarru, egunon? Egunon, bai. Karrikiri taldeko kidea, ezakit zure mikroa ongi aditzen den, ere. Edo igual on-off, bakizu teknologia, probatu honekin. Bai? Horrekin oso ongi, bikain. Eta Koldo, Todor, egunon? Todor. Bai, Teodoro baina euskeraz. Ados. Zu ondarruterra? Bai. Osongi. Eta zertara etorri zarete gaur Iruñera? Sanferminetako egun ederronetan? Ondo pasatzera. Ondo pasatzera eta lan pixka bat egitera ere bai, ez da? Bai, baina lana guztoz eginda, ez da, lana jai bihurtzen da, ez da, azkenean guztoz eginda. Hori da, guretzat berdin dira jaiak eta parrandak eta lanak eta denak, ez da? Bai, jarana. Eta jarana eta launika eta leherea Baita, hortik ere egineko gara. Kontua da, karrikiri taldeak antolatuta, hemen lastero egitarau ofizialean ikusiko dugun ekitaldi bat eginen dela urte oro Atunjana, ezaguna mundu mundialean, eta horretarako ondarrotik etortzen dira lagunak, eta lagun hauek gainera maliteroan kotxean ekartzen dutena, altxorra hundia. Zer ekarri duzu, gaur maliteroan? Galuzi. Galuzea. Zenbat? Kilo? Laroi bat kilo. Laroi bat kilo? Bai. Ale bakarra ez da izanen, ez? Ez, hori egalaburra da olakoak izateko. Somatzen da, ez? Hemen norden lehorrekoa eta norden itxasaldekoa. Ea luzea, beraz. Bonito. Hori da, bonito. Bonito del norte esaten dana ega luzea. Hori da. Beraz, ez da polita, ez da ega luzea. Hori ikaseien berda. Zuen jakiteko, tunidoen artean, da bakarra da ega luzea daukana. Horregatu ditzen diogu. Eta beste guztiak dira ega laburrak. Bai. Eta kalitatearen aldetik eta zaporen aldetikan, hobea da ega luzea? Gustoen arabera, niri gehiago gustatzen zait. Adibidez, ega laburra, baina Ze aldea dago, ze desberdintasuna?
bata gorriagoa dauka, okela, aragia, eta zapore gehiago dauka niretzako. Hau da finagoa, eta honek dauka, zona dauka, foma dauka, baina, azkenean ondarrotar bat entzako nik usten dut, arrain guztiak direla honak, ez? Hoi da, eta guretzako denak dira honak, batez ere zuek prestatzen badituzue. Bai, alegintzen gara, zeo zer egiten. Bai. Ondarru, zenbagarren urtea, ja, atun jana egiten? 20garrena. Zenbaki borobila urten, urteko borobila. Bai. Osongi, ospakizun. Elkartea sortu zenean, erabaki nun lehen gauza jai girolako, zerbait eskaintzat, erabaki nun, Iruñara zer eskain arrantzalegun, Hoi da. Onartu gudu, arrantzaleguna Ondarroan eta kostan zertan zutaben nauzak bat arrantzalegunaren zer da. Eta da atun jana. Osongi. Ondarroan arrantzaleguna hori egiten da, bezatokietan ere bai, eta jarri genuen, pentsatuko nuen, Iruña ekartzea eskaldu nontzat, ira hona izan zitekela. Eta bikaina sortatu da, ez da, ideia, lehenbiziko momentutik, lehenbiziko urtetik oso arrakastatxua. Hauten zenbait jende bilduko zaete esate baterako? Bazkaltzera, tiketakin egun da 28 pertsona. Despiste bat izan dugu, egun da 20 izaten izan genuen, baina adizkide bat zuretorri nahi zutela ezetzik ezin eman, dantzari bikaina direlako, bai izan baigorriko jendea. Ezin kanpoan utzi. Hoxe, eta orduan egun da 20 bazkaltzen duten tokian, egun da 28 ere, bai, ez da igual gutxixago. Espero dugu gutxixago ez izatea, eta hauek gehiago entzanien, iskak itxuago prestatzeko, faltan ez izateko. Osongi, horre menua ikusteko parada izan dugu, eta azteko, entsalada, atunaekin. Atun egozia, hori da. Egalduiz egozi hori da. Bai. Eta gero betikoa, marmitakoa, eginda, nik pentsatzen dut, ardura eta maitasun handiak. Eta gero guk esaten dugu modura atunerrea, ojalin erreta. Eta hori nola egiten duzu, hor rasan egindakoa? Hori da, parrillan edo ojalean eginda, eta kipulakin. Biskate igerian ipini kipulatan, eta bai. Nik behira haitu nuen kipula morea erabili behar dela gea luzearekin, hori egia da? Bueno, hori berdin da. Horre badago esaten dute hor, marmitako hain behar dela beti kipula gorriakin, baina karo, kipula gorriakin egiten zuten itxasoan, ze kipula zuriak baino gehiago irauten dauelako. Hor dauz, gauza asko, bai. Bai, ni baitu frigorifikoan batzuk, ezakiten noiz erosiak, eta hortxe daude behaz. Eta karo, eramaten zuten itxasora, karo, jakiak aguantatzen dutenak, karo. Orduan, kipula gorriak. Jo, egin behar da, atuna, marmitako egin behar da, kipula gorriak. Eta, hoi da. Hombre, ematen dio beste zaporetxu bat, gu nazten ditugu. Gozoa. Eta bukatzeko, egia alda, atun sorbetea, luze sorbetea inen duzuela, edo hori irikondeira bat da. Hori egia da. Egia da, eta nola egiten da? Eta nola egiten da, sorbetea? Hori zindugu esan, hori dira. Torri behar da eta dastatu bertan. Hori da, Juan Mari Artak egin da, zanazetan oinarrituta dago, berak prestatakoan oinarrituta dago, eta berak bidaltzen digu hori, eta gero guk gamen, gero gauzak egin batzu, patxaran pixka bat, txampan pixka bat, hola gauzatzuk gehitu, eta... Nahaztu, ongira, biatu, rakarra... Ez duguna izaten fuerte, atuna zapore fuerte izan beharrean, pixka bat rebajatzen dugu, baina... Osongi, beraz ikaragarria, hori guztia, bakarri falta daia atun likorea egitea edo... Iritsiko da eguna, oze? Bai, iritsiko da eguna, zuk esan duzu. Egunen baten. Hoi da, zuek arrantzaleak zaete ere bai, edo ez? Bai. Ana ondarron, bai, atatzen zaete hor txasora. Ateratzen gara, bainotxo bat hartzera, ateratzen gara, arrantzan egitera txibi batzuk, eta, profesionalak ez. Profesionalak ez, baina guztua baretu ez da, txibi batzuk arrapatuta ero hieko zinatu eta egin. Guztua da, lehorreratzen zarenean, daukasunean, begiratuta dene, badaukat afaria. Askotan ez daukazu, safaririk ez ezen ez. Hoi da, ongi. Eta ze plana, etorritzete egun batzutako, edo gaur bakarrik, edo... Zer bat etorritzete, Ondarrutik? Ondarrutik bi. Gero dator beste bat,
Elitxentxe, badator, eta, bueno, berdenir esaten dan, ez da ikusiko dugu. Bai, Bai. Ongi tratatzen baldin bazaituzte, ez? Hauek, karrikirikoek, gehiago galtuko zaite. Ez, bihar daukagu, amaretako bat. Bai. Poteo fin alde zarretik. Baina hori zer da, ja, kontu... Hori bihar. Bihar eta ja kontu intimoagoa, edo 128 gionez aetere bai. Ez. Ondarrutarrak eta zegamako lagun batzuk etorri dira, eta horiekin ere... Osogi. Batera ibiliko gara, bai. Osogi. Haizu, aldaketaren Sanferminak dira hauek, somatzen alda giro euskaldunagoa hemen Iruñean, aurreko urteetan baino? Bueno, ni beti zautu dut Sanferminak giro euskaldunean. Da hori karrikiri izker izan da, eta zaldiko maldiko, eta baina bai etorri gara berbetan, handik, ondarrutik, eta ze aldaketa mondan, eta ilusio punto batekin, ez? Osea, eneko eta biok etorri gara, eta alkarri begiratzen da irrifartxo batekin, ez? Hoxe. Barretxu bat egurtete eusko, nostra, behatu, ze aldaketa, eta venga, guazen. Jendea pozik eta ilusioz, ez? Bai. Alaitasun handiek eta posa handiek batekin da. Gure itxaropena ja betetzen duten berria, baina, bueno, eskaindu dioguna, pentsatzen dute, beteko digutela gure itxaropena, gure nahiak, Iruña euskaldunago izateko, euskal gehiago bizitzeko, eta guengan, kemen berriak egoteko aurrera egiteko. Primeran. Aizue, utziko zaituztego pakean, hau zer da, mandarra edo zekarri duzu. Ze polita. Gure ikurriña. Eta beira, trako eta guzi, ez pensa. Lanetik datoz eta zuzenean lanera doaz berriro. Gure lagunak, Ondarru eta Koldo Todor esker, gurekin izateagatik, eta oso ongi pasata zela eura. Berdin zuek ere, Agur. Sanferminetan, Euskal Amabietatik ordubietara, zaldi zuritik zuzenean, Sanfermintza. Oinez txakoa, taponeran. Zatozte egon ere euskal giroaz gozatzera. Atxaldeko 6:30 aitzin, Korrontzi folk taldea eta dantzariak. Eta atzean, Lurra taldearen eskutik emanaldi akustikoa. Ongi pastu Sanferminetan, gure gunean. Nafarro Oinez 2018, ama bat. Golem Yamaguchi eta Golem Bayona Sanferminekin bat eginez, uztailaren 6tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz Sanferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora Sanfermin! Sanferminetan goizeko 11:00 iruretara, bermut bikaina. Kafe Rotxek Euskal Herria irratikoa entzule eta adiskide guztiei, festa on opa die. Kafe Rotx, komedia eskerrika, Iruña. Aizoin sagardotegia, sagardoa eta txepinazioa. Sanferminetan ere guk egindako sagardoa dastatzeaz gain sagardotekiko menua, arrainderrea eta sasoiko jakiak aukeran. Aizoin sagardotegia Iruregaina industrialdea. Aizoin, erreserbak 948 30 telefonoan. Sanferminetako girorik onena, Carmen Karrikako Herriko Tabernan eta Arrano elkartean. Carmen Karrikako Herriko Tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak 948 2 telefono zenbakian. Carmen Karrikako Herriko Taberna eta Arrano elkartea. Jaia eta borroka elkartasunez. Festa on! Cambio, sí, diversión, estás buscando en mi... Inork zure desioi ezezkoa eman badi, ezetz esateko eskubidea duelako izan da. Adi egon eta errespeta ezazu. Festetan, ezetza, beti da ezetz. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala.
Euskal Herri Irratia eta berria.eus. Iruñeko Alde Zarretik ari gara zuzenean, Zaldi Zuriaren ostatutik, Reyes Ilintxeta, eta oraintxe musika zuzenean. Norekin zaude? Musika zuzenean, izanen dugu hemen San Fermintza saioan, gurekin Ardanbera fanfarrea. Aitzo, egunon. Zer modu? Ongi, bai. Ongi, hemen Ardanbera fanfarrea heldu da, iaia osorik bikide falta dira. Bai, bat lanean dago eta bestea Ugandan dago. Bai, Aritzozperren Ugandan. Bai, zuk izagutzen duzu, bai. Gure lagun handia, irratiko lagun handia, eta hortxe lan ikaragarria egiten. Aizue, eta zuek Uartetik, edo zuten? Bai, Uartetik gatoz, bai. Ze jo behar duzu, Orai, joan dangoa. Oso, ze martxatu zuen, men San Ferminetan, jo kaletan? Bai, atzegon ginen jotzen, kaletan zehar, gaur egongo gara goizean, eta gero joango gara jatera, eta gero ja pizka hartzeren, hartuko dugu bai. Primera, nahi duzuenean, hasi eta jarriko ditugu mikroa. Osongi, bestelako kontuekin jarrituko dugu hementxe, berriako lankide batekin gainera, egunon eta ongi etorri Jose Rasenar. Kaixo. Eta zuekin lanean ari garelako gaur ere, ezta? Muinen bitartez, fm91.4, baina berria.eus eta Euskal Herria Irratia.eusen bitartez irudiak ere ikus ditzakezuelako. Eta irudiak eta San Ferminak lotu nahiko genituzke, lotu nahiko zenituzke ikerketa sakona egina baituzulako, ezta? Filmak eta pelikulak, eta horrekin lotuta San Ferminak. Zer da deskubritu duzuna, Joserra? Bueno, ikerketa baino, beti urtero egin nahi du, beti ematen dugu txoko bat, atzera begira bat egiten dugu, azkenean San Fermiak ere iraganean ematen dutelako, eta gaur aurtengoan fijatu gara, nire lankide baten ideia izan zen, eta San Fermiak izan dirako hainbat pelikularen eskenatoki, ez? Eta hortik atera ditugu bat ziren filmak gehiago, baina hainbat film, eta batzuk deigarriak, eta nire zuen esiko fungo gara. Garai batekoak zenbait, ez da? Bai, nire aidez atentzioa ditu zidana, eta lehenengo horrekin genuen The Bullfighters zezenketariak, edo toreroak izeneko pelikula bat, El Flaco y el Gordo y el Flacorena, Stan Lauren eta Oliver Harryrena,
Hombre, historia trama ez dago San Ferminetan eta Iruñean girotuta, da, bueno, lapur baten atzetik dijoaz gure bi detektibeak Mexiko aldera, eta mea dena, edo ez dakit bietako zitenek esan, endaztuiten ditu dako, baina horietako batek, torero baten antza omen dauka, eta hortik, trama bat dago, baina pelikulan erabili ziren, eta 1945 urteaz ari gara, San Ferminetako irudi batzuk, muntaian erabili zituzten. Ez dago San Ferminetan girotu da, baina, zezenen eta inguruko giro horretan, sartu zituzten garaiko San Ferminetako irudiak. Eta bestelakoak ere, esate baterako fiesta. The Sun Also Rises. Bai, azkenean San Ferminek eduki duten arrakastaren giltza nagusietako bat Ernest Hemingway du, beti ipatzen da, ez? Eta berak 20ko hamarkadan egin zuen fiesta izeneko eleberri hori idatzi, eta, badudi idatzi eta berehala filma bat egiteko eskubideak saldu zirela. Bere emazte hoi batek hartu zituen, eta hor egon ziren eskubideekin gora eta bera, eta 40ko hamarkadan filma bat egitea erabaki zuten, hor azkenean hartu zituen eskubideak Century Foxek, eta kontua da, xelebrea da, aktorea nahi zuen, Hemingway berak nahi omen zuen Ava Gardner izatea, ez? Eta Ava Gardnerrari omentzen gara jartan filma bat egiten, eta hasi ziren berandu. Eta neguan eta errodatu behar omen zuten ez, azkenean, hasi ziren azkenean errodatzen martxoan, ordurako Iruñean zuaitzako orain loratu gabe omen zeuden, negua oraindik, eta pentsatzote diktadurarekin arazoak izan zituzten, eta rodatu zuten Mexikon. Eta ni pelikularen pasarte batzuk ikusi ditut, eta nahiko tamalgarria da. Egia da aktore ezagunak daudea, Tyrone Power, Errol Flynn, Ava Gardner, Mel Ferrer, baina pelikulan, nahiko traketxa da. Hala ere, bai erabili zituztela, honetan ere, San Ferminetako garaiko argazki batzuk muntaian, eta, txokea evidentea da, ze batzutan ikuste dituzu, iruindarrez jantzitako mexikar batzuk, eta gero garaiko bai San Ferminetako irudiak, orduan, pelikula nahiko txarra da, orain goizean bertan behira Hemingway bera, uste, 20 minutuan edo jaltxatu gintzala, berak Iruñean ibilia zen eta bazekien hori etzela Iruñean. Tamalgarriak ez diren lanak zeluloidean eta San Ferminekin lotuta ikusi dituzu? Bai, esan beharrago, gola arribitxi bat, oso pelikula kuriosoa, 77. hamarkadakoa, erderaz itzuli zen Carnaval de los Ladrones, inglesez itzateke The Caper of the Golden Bulls, eta errodatu zuten Iruñean, 77. hamarkadan. Aktore nagusia gainera Stephen Boyd zen, Ben-Hur filmako mesala, mitikoa, tipo benetan gainera garaiko argazkiak ikusitu tipo lidaina, eta historia, abenturazko historia bat, badirudi, girotuago, bigarren mundu gerran piloto batek Frantziako Eliza suntsitzen du eta arantza hori sartuta dauka, eta gerra maituta lapurreta batzuk egiten ditu eta dirua berreskuratzeko Eliza hori berrera ikitzeko, eta lapurreta hori eta nahi da, gero Iruñara itzultzen da, Iruñan ezartzen da, eta etortzen zaio garaik, emakume bat esanez, ezagutzen zaitu, bakit lapur bat izan zarela, eta nahi dutzuk lapurketa bat egitea hemen Iruñean, eta hortik egiten ditu pelikula ez dut ikusi, baina pixkatira kurri duan nahi bera, ies egiteko edo erraldoi faltxoat egiten dute, eta orduan, ies eszenetako bat hemen bertan ematen da, zaldi zurian inguruetan, ez justu txoko honetan, baina bai antzeko txoko batean, hemen daukat argazkia ez ikus daitekeena, eta, Stephen Boyd agertzen dena, ez? Eta, kuriosoa da, ez? Ez dakit ikusten den... Ez dakit gure kamaran ikusiko ote den? Bai. Eta, filma hau galdu egintzen, baina bai liburu bat dago, mengo jendeak egindakoa, okerrez banago bere izena Ramon Herrera izan daiteke. Bai. Ramon Herrera, eta liburu gomendagarria argazki eskorekin,
filmekin, eta gaur bertan egunkarian sartu argazkia da, Stephen Boyd kiliki ezinguratua, ez? Eta, argazki kurioso bat, eta, film hori galdu egintzen, berreskuratu zuten hauek, ez dago, esan ondo legoke, jendeak, pelikula interesgarria, esan dute San Ferminetako pelikulaiko berena dela. Eta azkenetakoa, zein izan daiteke, ez dakit, azken urteotan zerbait eginda? Asko egin dira. San Ferminekin lotuta izan zen, ez dakit, 6 egile gaztek egindako, iaz, uste dut, 6 egile gaztek egindako pelikula bat, eta Maitena Muruzabalek egin zuen, horren berri ere gutxi dakigu. Nik bai egin dudan, diktadura maituta la trastienda hor, sartzen da 75ko encierro, gehiago azken handikoak, Hollywoodekin ditu filmak nahiko tamalgarriak, Bollywoodena ere hor dago, esena atzuk ikusiak ditu eta entzierro amaigabe bat ikusten da bertan, eta gero Amerikarrak egin dute arrakasta ukitzuen beste filma bat baita ere San Ferminetan sartuta eta San Ferminetan bain bat eszenarekin, El Americano izenekoa, eta pixkat igual azkenekoetatik agian ez dakito berena, baina bai hartzen dituena San Ferminetako hain bat pasarte hori ditzateke. Esan dezagun, honetaz guztiaz, serie oso bat egiten ari zaretela, berri egunkariarekin batera, San Fermin hauetan. Hori da. Esan beharra du, nire lanki Bidatz Villanuevak eta Iñaki Beraste egiten ari direla, eta pixkataren ibili naiz informazioa biltzen dut hori guztia. Oso ongi, Jose Resenar, mila esker, eta badakizu, osagarri berezia San Ferminetan musika izaten dela, eta berriz ere Ardanbera fanfarria entzuteko parada izanen dugula, uartetik etorriak, eta nahi duzuenean, zuen bigarren pieza entzuteko prest gaude. 3, 2, 1, aurrera! Osongi, Ardanbera fanfarrea eta bestelako gonbidatuak, Reyes, baditugu ez da, txoko berezi bat badugulako, non eta takoneran eta gonbidatu bereziak ere. Hemen zerutik eroria kaskoa, nire buru gainera, hain zuzen ere, oinez txokoari buruz hitz egiteko badoaz. Uarteko launak Ardanbera fanfarrekoak,
bikain aritu dira, eta hemen Zaldi Zuriko ostatu honetako terrazan jendea pozik gustura, hemen amaiketako hartzen, bermuda hartzen, eta musika goxoa haitzen. Eta orain, salto virtual bat eginen dugu, bagoaz Biztabella aldera, antxe oinez txokoa, urtero bezalaxe, eta hemen aurten eta gurekin oraintxe bertan, baztango ikastolako oinezeko koordinatzailea, Oianko Arde, egun hon? Bai, zegere, egun hon. Baztandarrak aurten jotake lanian, hortxe. Aigara fuerte, bai, tokatu zaiko aurten, hortan gaude. Bai, dius baino lehen, Nafarroinez, noiz izanen da, urrian? Urriaren 18, baztanen. Gero eta gutxea, falta da, Bai, ja, hortxe ikusten dugu. Oporrak pastu eta segiduan. Hoi da, bain indikan ia osoa galditzen zaigu, eta orain, udan, beti kolpe fuerte bat izaten da, San Ferminetako itzordua, ez da? Bai. Bueno, zukerran bezala, hoi da, hemen jartzen dugu, Biztabella txokoan, takoneran jartzen dugu gure txosna, eta behatzi egunez, egoten gara hor lanian jotake, goiz eta atxalde eta atxez, eta baita jarduerak eta materiala saltzen eta bar. Bai, gaina txosna handia izaten da, hor bolondres asko beharko zeza. Bai, 20 metroko txosna dugu, 3 plantxa ere bai, ibiltzen gara bokadilloak maten goizetik atxeraino, eta 3 txanda egunean egiten dire, eta bortzegun lagunetik goiti berri zantugu txanda guztiek betetzeko. Bai, egun bakoitz. Bataz bertzekoa 40 bat dago nola herrin nukenik, bai, egunaren arabera ere, beti adibidez 6 edo 7 izan ziren egun potoloagoak, horrezkatzen da pixka jende gehiago, eta egun hauetan goizez agian lasaiago da, beraz jende gutiago. Normalki egunaren arabera baiten dire txandak jende gehiagokin edo gutiagokin. Itzalpe goxua, baiak eta eserlekuak ere badira, hor goxo-goxoetako horrekin eta bikain, ez da? Bai, egiarran toki hona dugu egun hauetan olako beroa eta induelaik badugu arbolak, badugu itzela, badugu terrazan, jartzen dugu mai batzuk, eta jendeak egiarran hartzen dugu bokatak, badugu kalamarrak, patatak, eta jendea jartzen da terrazan. Beraz, razioak ere bai? Bai. Eta taloak ere bai aurten. Taloak? Bai, pasaden urtean hasi ziren, eta guk ere nahi izan dugu aukera bat mantaloek, gainera ere baztanen badugu itura uniz taloak, edo marrakukoak eran ditzen duzte, jateko, eta aurten ere jarritugu guk ere. Haziona, eta bota askotako bokadilloak ere bai? Bokadilloak bai, badugu xulhumoa, zingerra, gasna, txistorra, denetaik. Aski, ez kontatu gehiago. Bai. Eta hortxe, eta musika eta animazioa handia ere izaten da. Bai. Hain zuzen ere, oinez txokoa, euskal txokoa izaten baita, ez da, San Ferminetan, hor, zuek antolatutako ekitaldiak, Iruñeko udalak ere antolatutako euskal giroko gauza batzuk ere, hango estenatoki eder horretan, eta antxe ikusi genuen esate bateako lehenko unean, Iñaki Perurena, txupinazoaren egunean. Bai, ditu ginen Iñaki, ja torren nahi zuen txupinazoa jotzerat, guretako gogorea izan entzela, eta berak egiarran arras konten eta gustakin hartu zuen lanoi, eta torri zen, eta bota gintuen, guk bota gintuen 14, herri bakotxeko batxo. Ongi da, hoixe. Eta gero, beste itzordu polit batzuk izan dira, ez da, musikariak, antzerkia, horrentzako kontuak, atzo, esate bateko baztandarrak, jo, ala jo? Bai, atzo, izan zien? Bai, jo ala jo kulturelkartea gontzenan sagarra jotzen, eta ingenuen, aurrak izan zuten aukera sagarra jotzeko, 1 kilo sagar jo ziren, eta gero eskuzko prentsa batean, sartu ginen patxa delakoa, sagarra joa, eta antzukua edantzuten, eta gero ere ingenuen orakunde, guntxuntxun ere ditzen dugunan, umen eguna, inaute garaian egiten den egun berezi bat aurrendako, eta ingentuen ere joko batzuk, eta iruindar batek eraman zuen oiarra. Bai, amadugu joku bat, begiek estalite gurrezko ezpata batekin hartatu behar dute oiar bat, eta atzorek argi nuen oiarra, eta iruñako persona batek, ume batek eraman zuen oiarra. Eta orain zein behar dute, bertze buziek joan behar dute merendatzea ume horren etxera? Nahi izan ezkero, bai, nik pensatzen dut, ama, edo gurasak arritek gelditzen ziren, orain oiarrakin zer ginen zuten Iruña osoan bueltaka. Alaxeko kontuak. Eta datozen egunotan, egunero, izaten baitira aktuazioak eta, zehazpi barratuko zenuke datozen egunotan? Aipatu lehen biziko normalki atxaldeko 6 terretatik aitzen direla, hasten direla jarduerak, atxalde aldera izaten dire aize familiarragoak edo eta aurrendako bideratutakoak, eta gero atxaldera izaten dire gazteriari edo bideratutako jarduerak. Atzo ere zapiloto
interese egon zen, trikidantze zazpian, eta giro handia egon zen. Eta orain azpimarratzekotan, azpimarratuko nuke bi error zirelea La Jodederak joko duela, launbetian ere Oian Bega, eta egandian adibidez piztiak ere rock heldua jotzen dute aspaldiko taldea, eta hauek ere pasatuko dire gure txokotik. Bueno, oie, ja, hitz handia dire, biek, ez da? Bai, hitzordu potenteak, hauzimutan ere egunero hortxe animazioa. Zer dute duzue, horre oinez txozan? Gu goizeko guk ameketan erekitzen dugu, eta gero etxi aldugulai. Orain arte, goizeko 2, 3, 4, normalki taldeen arabera, batzutan hasten dire taldeak goizeko ordu batetan atxez, eta orden luzatzen baldin bada, goten gara pixka bat gehiago. Gero ere orbitu barra da, garbitu, dena txukun utzi hurrengo goizerako, ordan, hor txanda egiten nahi direnak pixka bat berandu isagoak itzen dute, baina goizeko 3 eta 3 hartio egoten gara. Hor jotake lanian, materiala ere, saltzen nahi zaite? Batugu, 2 denda erranen dugu, bat bista behian kokatua dugu, hor kaseta batean saltzen dugu materiala, hor badugu gure dendatxoa, eta gero ere urtero bezala, sarasaten badugu lokal bat, eta hor ere saltzen dugu materiala. Horxe. Eta txandak egiten, bastandik etorritako familiak, imaginatzen dugu, eta mengo beste batzuk ere bai? Bai, hombre, txandak azkenean, lehena aipatu bezala, bortzon lagunetik goiti behar dire, eta, berez, bastan ikastolako gurasoak parte hartzen dute txanda horietan, gero ere bai, hor dago personal batzordea, bere lana da, arpatzea jendea, ikasle hoiak, familiak, lagunak, gero erranbarra dugu ere gure inguruneak laguntzen duela, euskaltzalea da, laguntzen dute gure eskualdean, eta horretaz gain, beti ere jotzen dire ere Nafarroan badiren 18 ikastoletara, han eskatzen zaie laguntza, eta ikastola bakotxak ere egunero betetzen du txanda bat. Hoi da, 18, 10 bat. Hoi da. Hoixe, aurtengo Nafarroa oinezeko lelo nagusia, gogoratu, horre urrian egin dela Elizondon, eta egun hori iritsi baino lehenago, urriaren 18, esan dugu? Bai, urriaren 18. Egun hori baino lehenago, itzorro haunitz izanen ditugu noski, Nafarroa oinezakin, eta hau da hoietako bat, San Ferminetako txosna, hor betiko moduan, biztabelian, Euskal Txokoan. Oianko Garde, mil esker, horreiz tokatzen zezu berriz txosnara? Horain moltatuko naiz berriz. Bokatak eitera, o? Bai, behar denean laguntzen, bai. Oso, mil esker, izan hori. Esker mila aio. San Ferminetan Euskal Herri irratia 12 ordu bietara, zaldi zuritik zuzenean, San Fermintza. Euskaraz bizi nahi du. Iepa, Mari Jose, nora zoaz? Zaldiko maldikora. Bai, zer dago zaldikon? Giro zoragarria eta euskalduna. Bai, eta jatekorik ematen aldute? Bai, bokata bikainak egiten dituzte. Eta mojito espeziala. Gainera, euskara laguntzen dugu. Aizu, komizitu nauzu. San Ferminetan, zato zaldikora kampion euskaltegikoi bizita egitera. Euskal Herria irratia, aukera on. Eguerdiko ordu bata da eta uztailaren 9 da gaurko eguna, festen hasierako egun jendetsuen eta asteburuko erpizkundearen arteko egun lasaia. Egitarau ofizialean atzoko irisenidetuen eguna izan zen, biharko aurren eguna izanen da gaurko egunak, uztailaren 9 honek, ez du abizenik. Eguraldiari dagokionez iragarri ziguten gaurko eguna atzokoa baino beroagoa izanen zela, oraingoz ez da hala, merkurioa 19 gradura besterik ezpaita iritsi eguerdian gauden honetan. Iragarpenek diote, arratsaldean 26 iritsin gaitezkeela, baina orain arte iparra haizeak ez dio merkurioari gora egiten uzten. Jarraian titularrak. Arriskutsua baina garbia, halakoa izan da Victorino del Rio, ganadotegiko zezenen entzierroa, aurtengo San Ferminetako 3. adarkadarik ez da izan, baina 5 lagun ospitaleratu behar izan dituzte kolpeen ondorioz. Joaldunak ere adardunak dira, hiri batek 2 adarkada eman zizkion atzo korrikalari australiar bati eta ospitaleratu egin behar izan dute. Sutea estafetan, entzierroa amaitu eta 5 minutura, sutea izan zen atzo estafeta karrikako 71. atarian, 2 lagun hartatu behar izan zituzten kea arnastuta.
alkatea Germán Rodríguezen omenaldian. Udal aginte makilaren jabea Korreaga kaleko ekitaldian parte hartzen duen lehen aldia da. Gaur Joseba Asiron, 10 minutu barru sintonia honetan izanen dugu Sanfermintza saioan elkarrizketa eginen baitiote zuzenean. Asiron hiri senidetuekin harremana estutzearen alde, izan ere arestian esan bezala atzo hiri senidetuen eguna izan zen, Baionako alkate Jan Rene Etxegarairi harrera egin zioten udaletxean eta ekitaldi horretan esan zuen Asironek harreman horiek estutu nahi dituela. Epaileak dio ikurrina udaletxeko mastan zabaltzea legezkoa izan zela. Estatuaren abokatuak banderak entzeko eskatu zuen, txupinazo hasteko 10 minutu falta zirelarik, afera administratiboetako epaileak ebatzi zuen etzegoela horretarako arrazoirik. Gaur bertso saioa Gora Iruñaren jaigunean Pagai politikan Roberto Jimenezek dio 8 gobernuko kideek parlamentua gaztetxe autogestionatu bihurtu dutela eta horretaz gain zenbaitek haien soldata jeitsi egiten dutela politikan sartu aurretik lausos irabazten zituztelako. Jarraian, goiburu horietako zenbait jorratuko ditugu. Entzierro aipatu dugu, 4 zezen beltz eta 2 gaztain kolorekoak ekarri ditu Iruñera Victoriano del Rio ganadutegiak. Guluetatik atera bezain pronto, zezen beltzetako batek hartu du adardun saldoaren burua aldaparen ezkerraldetik. Hainbat imintzio egin ditu, baina ez du korrikalaririk harrapatu. Udaletxe plazara heltzear, eskuin aldetik, beste zezen batek elastiko laranjatik heldu du korrikalari bat, adarrarekin, baina ez dio zauririk eragin. Zezen horrek berak aurre hartu dio tropelari eta oso aurreraturik iritsi da Mercaderes aldera, han ezoiko imintzia egin du ezkerraldera, buelta ere eman du, beti ere korrikalaririk harrapatu gabe, izan ere atzetik heldu dira bere anaiak eta gainontzeko adardunak, joaldunak, eta azkenean denek batera egin dute estafetan gora, hor abiada bizian egin dute bidea, zezen batek hartu du aurrea, lasterraldi politak bai, baina azkarrak, eta azkenean esan bezala, adarkaturik ez, 5 pertsona ospitaleraturik kolpeak direla kausa. Aurrera segituko dugu bestelako kontuekin, hain zuzen ere gaurko agenda kontuekin, izan ere arestian esan bezala, gaur bertso saioa izanen dute Gora Iruñaren jai gunean horra abeslari, Jon Maia, Usue Alberdi eta Aimar Karrika. Bestelakoak ere izanen dira esaten baterako musikari dagokionez aspaldiko taldeak joko du gaur Iruñean, Gazteluko plazan Medina Azahara izenekoa, oso aspaldiko doinuak nahiko ohikoak izaten ari dira San Fermin hauetan, ez antzi, etzi konparaziora, Gurutzeko plazan Azukar Moreno, azukere beltzarana taldea ariko dela. Bestelakoak ere izanen ditugu gaur, jaigunean konparaziora, arratsaldeko 5 aurrela, eta adardunak izeneko taldearen eskutik jolas parte hartzaileak txikien entzat. Lehen ere esan dugu kronika politikoan adierazpen deigarri batzuk zabaldu direla gaur, berez iragan aste artean egin zituen Ondazoro irratian, Sanferminen karietara egindako elkarrizketa batean Roberto Jimenezek, PSNeko idazkari nagusi ohia da Jimenez, Nafarroako gobernuko lehendakari orde ohi ere bada, baina zalantzazkoa edo sinestezina eman dezake horrek guziak aintzata hartuz zer nolakoak bota zituen mikrofono batzuen aitzinean iragan aste artean. Titular nagusia, parlamentua gaztetxe autogestionatu bihurtu dutela 8 gobernukoek, eta hori aski ezpailitzen, Jimenez jaunak gaineratu zuen zenbaitzuk haien soldatak jaitsi egiten dituztela lehen lausos irabazten zituztelako, eta hartara orain soldata jeitxita ere, diru gehiago irabazten dutelako. Jimenezek dio, bere kasua ez dela hori, diru gehiago irabazten zuelako abokatu lanetan, politikan baino, eta bere asmoa dela, hain zuzen ere, abokatu lanetara itzulial izateko, Nafarroaren zerbitzura ahal izan duen guzia egin eta gero.
Gertakari triste bati tarte egin behar gure albistegi labur honen amaieran, izan ere atzo Huesca aldean, Etxo aldean istripua eukizuen Barainengo mendi goizale batek amildegi batean behera erori zen eta oso larri dago. Helarazi dizkiguten informazioen arabera, gizon horrek 56 urte ditu eta badu eskarmentua mendian, baina esan bezala amildegi horretan behera egin zuen eta oso larri dago. Arestian esan bezala, jarraian Sanfermintza saioan, sintonia honetan, zein Euskal Herria Irratia.eus eta berria.eus webunetan, Joseba Asiron, Iruñeko alkateari elkarrizketa. Sanferminetan, Euskal Herria Irratia 12:00 ordubietara, zaldi zuritik zuzenean, Sanfermintza. Gora Iruña, aurten ere herri Sanferminak antolatu eta ospatuko ditugu. Herritarrok gure jaien protagonista izan nahi dugu. Auzolanean eta elkarlanean prestatutako egitaraua jaigunean eta Iruña osoan izanen dugu. Horretarako guztion alegina eta babesa beharrezkoa dugu, zure babes ekonomikoa behar dugu. Sanferminak.eus, Gora Iruña. Historia miresten dut, gero eraikitzen. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide, Lazkaoko euskaltegi barnetegia. Uda honetan euskaraz bizi, giro lasai eta atseginean. Uda euskara bizian. Maizpide euskaltegi barnetegia. Urte askotako ibilbidea eta ongi merezitako izena. Eska ezazu informazio gehiago, 943-888-992 zenbakian, eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide, euskaltegi barnetegia, Lazkao. Euskara bizi. Uztailaren 6-tik 14 takoneran oinez txokoa. Nafarroa oinezen aldeko kultur jarduerak, janedariak oinez materiala. Gozatu eta solastu euskaraz. Zatozte honez txukura. Nafarroa oinez 2018. 18. Koltsoneria Gorritxon festarekin bat egiten dugu eta uztailaren 6-tik 14 gure saltokiak itxita izanen dira. Koltsoneria Gorritxok festa on opa dizue guztiei. Uztailaren 15-tik hasita merkealdia, Gora Sanfermin. Koltsoneria Gorritxo Tafalla 26 eta Tuterako Benjamin 8 Iruñan. Oinez txokoa takoneran. Zatozte gaur ere euskal giroaz gozatzera. Atxaldeko 6:30 aitzin, Korrontzi folk taldea eta dantzariak. Eta atzean, Lurra taldearen eskutik emanaldi akustikoa. Ongi pastu Sanferminetan gure egunean. Gaur goizean, esnatzean. Nafarroa oinez 2018. 18. Eraso matxistaren bat ikusten baduzu, nolanahikoa dela ere, ez zaitez zu ere erasoan hasi, eta ez egin ez ikusi. Erantzun, arbuiatu eta lagundu. Festetan, denak ez du balio. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Eguerdiko ordu bata eta 12 minutu Iruñeko alde zarretik jarritzen dugu entzule, Zaldizuriaren ostatutik, uinetan FM-ko 91.4
eta irudiak ere ikus ditzakezu, non gauden ikus dezakezu berria.eus eta euskalherriairratia.eusen bitartez sarean gaudelako. Eta bestelako kontuekin jarrituko dugu aurrera, gogoratu dezagun ordu bat aterrietan hementsi izanen dugula Joseba Asiron alkatea, Iruñeko alkate jaun txitagurgarria, baina horren aurretik bereziki musika nagusituko da, musikariak hementxe bertan ditugu, baina horren aurretik iritziaren tartea zabalduko dugu gaurko karabinagrea Santi Leone. Eguerdion. Korte inglesek asmatu du San Valentin eguna, amodioaren aitzakian sosa gazta dezagun loretan, lurrinetan edo bertze dozein tontakeriatan. San Ferminak ez dakigun nork asmatu zituen, baina San Ferminetako hainbat tradiziok baituzte izen deiturak. Ignacio Balestena errate baterako edo Jokintxo Ilundain. Eta badute data, atzo goizekoak dira maiz. Eta Iban Jimenezek El Corralito Foralean kontatu digun bezala, zenbaitetan traizio bat altxatzen dute asmaturiko tradizio jatorroiek. San Ferminak ez dakigun nork asmatu zituen, baina San Ferminetan udalak, botere politikoak alegia, lehentasuna etortzen dio botere erligiosoari, apezpikoari, eta aurten ere hala izanen da. Aitaren eguna eta amaren eguna arbuiagarriak dira. Gizarteak ez baitigu zertan erran noiz eta nola dirazi behar dizkiogun gure sentimenduak maite ditugun hoiei. Maite baldin baitugu beti ere. San Ferminak ordea ez omen dira arbuiagarriak. Naiz eta 9 egunetan gizarteak ozenki erraten digun nola jantzi behar dugun, jator eta lai jokatu behar dugula, zarata eta urrina onartu behar ditugula, entzirrarekin zirrara sentitu eta zu artifizialekin unkitu behar dugula, ferian behin eta berriz ketoka la txotxona esaldia eta udako kanta ditu behar dugula, duela 10 urteko udako kanta gainera. San Ferminak handi batean UPN edo Telecinco bezalakoak dira. Gauza bat da jendeak zeharraten duen, inork ez dien nabarrista ibotorik ematen, inork ez du realitirik ikusten, eta bertze gauza bat da hauteskunden emaitzek edo audientzia datuek erakusten dutena. Iruñeko jendearen ahotan zoragarriak dira gure bestak, baina urtero data hauek ailegatzen direlarik, gero eta iruindar gehiago eskapo joaten da Euskaldunon hiri buruzagitik. Niri San Ferminak hain San Fermin ez direnean gustatzen zaizkit. Eta gure etxean geronek asmaturiko tradizioak betetzen ditugunean. Adibidez, Formula Maxen eta Oian Sorginduan ibilitakoan feria ondoko ostatu batean merienda hartzen dugunean. Bertzenaz, errepikakor eta ondarrean aspergarri gertatzen zaizki San Ferminak. Aurten, hala ere, aspaldiko partez legea bete eta posible izanen da ikurriña non nahi eta noiz nahi erakustea. Horrela, sikiera, divertigarria izanen da horren kontura prentsa jakin batek eginen dituen espantuak ikustea. San Ferminetan Euskal Herria Irratia 12:00 ordubietara, zaldi zuritik zuzenean, San Fermintza. Ze izanen lirateke San Ferminak musikari gabe, ezta? Eta galdera horri erantzuteko, musikari bi ekarri ditugu gurera. Aritz Ibanez, egunon eta ongi etorri? Egunon, bai. Eta hortxe galdera, zer izanen lirateke San Ferminak musikari gabe? Festa aspergarri samar batzuk, nik uste San Ferminetan, buruan izan ditzazkegun ekitaldi fotoro guztietan, musika dela tartean, beraz, ezin genituzkela imaginatu musikari gabeko San Fermin batzuk. Osongi, eta zuretzat San Ferminak musikari gabe eta bizitza hau musikari gabe. Ibai Indart, egunon eta ongi etorri? Egunon. Baigorriko semea, 16 urtekoa, eta San Ferminetan beti etortzen zara zure gaitarekin. Bai, gurasoak izan ditu beti dani gaita munduan, eta egelebo hartu du, eta hemen, etortzen izan urtero gaitarekin kajikak animatzera. Bueno, eta gaita ekarri duzula, ezta? San Ferminekin lotura eta gaita. Esate baterako, eskatuko nizkizuke, 4 edo 5 pieza zati ekartzea gurera eta esplikatzea, ezta? Horrek San Ferminekin ze lotura daukan. Esate baterako, joko diguzun lehenengo pieza zati horrek
zeri egiten dio referentzia? Joko dutan lehena da txupinazton jotzen duguna. Hori, egoerditan ateratzen gira gaitero guztiak jotzera animo, pues. Txupinazoa lertu eta gero, ez da? Bai, lertu ondoti eta pixka bat festa biarazteko eta holantzatzen gira hor gaita joz eta... Bueno, hori izaten da erreferentzia lehenengoa, ez da? 6an San Ferminekin lotuta. Entzun dezagun pieza zati hori, nahi duzunean aurrera. Udaletxe plazan gaude, ezta? Uztailak 6 eta zure gaitarekin 3 egun atzera egin dugu eta gainera modu magikoan, baina festak aurrera egiten du eta txupinazoan ez ezik bestelakoetan ere parte hartzen duzu. Esate baterako egunero erraldoiak, kilikiak eta buru handiak ondoan dituzula. Eta hor bestelako doinuak izaten dira, ezta? Bai. Bestelako doinuak... Bai, Iruñeko jaldoiekin ibiltzen gira goiztero beratziak eta erditan. Goizto osoa pasatzen dugu eta hoge maiten ditugu pasakaile edo kale jirak eta gero baita balsak eta biltzen gira goizto osoa jotzen. Musikaria eta Aritz Ibanez, zu ere dantzaria izaten zara eta tarteka erraldoiekin ere ibiltzen zara, ezta? Ibili izan naiz, duela 2 urtera arte ibili izan naiz erraldoiekin ere eta hain zuzen ere Ibairekin eta Aitarekin eta Baigorriko gaiteroekin, Turkiako erreginaren gaiteroak baitiraiek eta hortxe biltzen nintzen, haiek jotako doinuekin dantzan, bai. Oso ongi, haizu, entzunen dugu konparsarekin jotzen duzuen bestelako pieza zati horietako bat. Oso ongi, Ibai Indart, zuek ez ezik bestelako musikariak ere ibiltzen dira, ezta? Gaitariez gain konparsarekin nor gehiago ibiltzen da? Bai, Bogdeia konparsan azken jaldoian ibiltzen dira txistulariak ere, gaiteroekin batean eta gaitero eta txistulariak ibiltzen dira jaldoiekin batean. Bereziki bi horiek, ezta? Eta tabalariak eta bestelako lagunak, horiek ere musikariak direlako, ezta? Bai, horiek. Eta gero ere, zezinetara joaten dira gaitariak, ezta? Aritz, hori genekien oso ongi. Eta gainera oso tarte berezian, ezta? Parte hartzen dute gaitariek. Bai, hori bai kontatuko du hobeto esago, baina hor, zezenketatik azken 2 urtetan ja naiz joan, baina lehen joan izan naiz beste batzuetan. Eta Pamplonesak jotzen du une batzuetan, baina gaitero badute une berezia, eta hori da banderia jartzeko une hori hortxe aritzen dira gaiteroak momentu hori apaintzen, ez? Apaintzen, apaindu beharra dagoelako, ez da, zezenketetan, eta banderilak jarri aurretik, noski, terzioa edo tartea aldatzeko egiten da hori, ez da? Gu jotzen dugu, aritzek handu mazala, momentu zehatz batean. Beti toreatzaileak, badu edo berak emaiten ditu banderiak, edo bere laguntzaileak, eta hogen arabera batean joko du Pamplonesak, eta laguntzaileak egiten bali bada, guk joko dugu piezatxo bat, edo banderiak emaiteko momentuan. Banderilak jartzeko momentua da, zer da plazan entzuten duena jendeak. Ez dakite, aizerik gelditzen ote zaizun, airerik. Entzun dezagun, plazan gaude.
Aurrera, Ibai Indar. Aritz, honek ez du ematen oso zezen plazako erritmoa, ez? Eta gainera ordu horretan, eta banderillak edo. Euskal hor, badaude, bueno, zerea musikan eta iriarenak eta olako doinuak, eta hor, bueno, badu airetxo bat, ez? Hola, jota, ez dakit jota dantzaten hasiko direntere atzeliak banderillak jarri bitartean, baina bueno, doinua polita da, ez dakit, momentua polita den, baina bintzat lehen esan duan bezala gaiteroek apaindu egiten dute momentu hori. Kanpotik bintzat momentu dramatikoak izaten direlako, ez da? Batez ere, zezenarentzat goizean goiz, kalez kale ere ibiltzen zarete, ez dakit umore onarekin, edo gaita entzuten duen horrek ere zer nolako umorea daukan lo egiten ari denean, ez da? Bere goatzean, etxean, karrika batean, aldezarrean. Zer jotzen duzue bereziki ordu horietan Dianak? Bai, guk jotzen dugu zazpira laurden gutxitan. Entzejoa siaintzin beti kajikak animatzeko jibiltzen dira Pamplonesa Iruñeko banda. Eta gero guk ere gaitero badugu ehol hori animatzea kajikak eta ibiltzen gira goizetan ere gaiteroa jotzen. Bueno, zena gaitero zaudete, ez dakit toki guztietan zaudetelako egunero, ez da? Gaiteroak bagira Euskalde ezberdinetakoak, Iruñakoak, Txantreakoak, Baigojikoak, gero auzoetakoak ere Ezpeluk eta horiek. Eta bai, gero denen hartan lana banandua dugu, txanda ezberdinak ditugu, bestenaz gogi izan entzen dena egitea bakarrik. Bai, lana bananduta, baina oso harreman ona guztien artean, hori ere esan beharra daukagu, ez dakit zergatik egiten duzuen barre. Diana, joko dugu, segidan zati bat behintzat, badakigu orain ordu batak eta 24 minutu direla, baino ez dakit, zazpiak dira, goizeko zazpiak dira, nahi duzunean airerik gelditzen balain bazaizu, Ibai Indar, aurrera. Oso ongi, haizu, gero ere, esan behar dugu, Aritz Ibañez lagunduta sarritan ibiltzen zaretela, ez da, Pamplonesaren ondoan, edo txistulariak ondoan dituzuela, eta baita fanfarre handiekin, ez da, Jarauta 69 esate baterako, eta haiekin ere, bueno, gaitariak ere ateratzen direla, ez da? Bai, elkarlana. Jarauta 69 jotzen du, bueno, baditu San Ferminetan zehar hainbat emanaldi, batzuk goizez, beste batzuk gauez, eta gauetan normalan egiten dutena izaten da gauerdian, 12etan larraindantzarekin hasten dira, Jarauta 69-ren egoitzatik heltzen dira udaletxe plazara, eta larraindantza jotzen du txarangak, kasuan kasu, gaitero banda ezberdin batekin, eta gero han beste hiruzpalau pieza jo, eta hartzen dute toki bat, zaldiko maldiko dela, edo temple dela, edo Lanbroaren parean dela, eta hor pasatzen dute gauaren parte bat txarangarekin, eta pentsatzen dut, uste du gaur Ibairi tokatzen zaiola, ez? Jarauta 69-rekin ere jotzea, eta lehen aipatu denez gaur, egun gogor xamarra dute Baigorriko gaiteroak. Egun gogorra, baino zuek lasai gozatzen dituzue gure belarri zuloak, ez da, gaitaren soinu xamurrarekin gainera. Eta horrekin bukatu nahiko genuke, nahi duzun kantua, pieza, jo dezazu, gure entzuleak eta gure ikusleak esperoan dituzulako. Zagit, zer joko duzu? Beharko da joko lajaindantza zatia, lajaindantzaren kadena zati hori Jarautarekin eta bailableetan jotzen duguna joko du. Bailableetan, esan dezagun txistuarekin eta zuek gaitekin jotzen duzuela Gazteluko plazan, ez da? Egunero izaten da hori? Bai, hori da, gauero bederatzietan bada dantzaldia txisturali eta gaiteroekin eta han baita intugu fandango hori. Eta udan zehar ere izaten da, ez da? Asteartetan eta ostegunetan nola da hori? Hori, baina dantzali horietan normalean ez jotzen dute Iruñeko udaleko
txistulari eta gaiterok. Hor ez dira talde ezberdin artean banatzen, horiek izaten dira ekainan hasi, gero uste dut uztailean egiten dutela olako atsedenalditxo bat, eta gero abuztu eta irailan berriz hasten direla dantzaldi horiek. Oso ongi, larrain dantzarekin despedida, mila esker honitz gurekin izateagatik, Ibai Indart, Baigorriko gaitaria, eta Aritz Ibañez, gure laguna handia, musikaria eta gaitaria eta beste hainbat gauza. Piri-biri-birin, aurrera. Oso ongi, mila esker honitz. Ordu bat aterdiak direnean, bestelako mezuak irrintzi Dorretik aurrera lankideak. San Ferminetan Euskal Herrietatik ordu bietara, Zaldi Zuritik zuzenean, San Fermintza. Golem Yamaguchi eta Golem Bayona Sanferminekin bat eginez, uztailaren 6tik 14 bitartean gure itxita izanen dira. Golem Morea berriz Sanferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora Sanfermin! Mesón de la Navarrería eta Caballo Blanco Zaldi Zuria, festa giroa eta festa giroan, musika, pintxo eta otarteko goxo-goxoak. Caballo Blanco Zaldi Zuria ostatua, goizeko freskotasuna eta bermut ederrak. Mesón de la Navarrería eta Caballo Blanco Zaldi Zuria ostatua, aurrera Sanferminak. Tapata topatuta dituk taupada. Sanferminetan goizeko 11:00 iruretara, bermut bikaina. Kafe Rotxek Euskal Herria Irratikoa entzule eta adiskide guztiei, festa on opa die. Kafe Rotx, komedia eskarrika, Iruña. San Ferminetako girorik onena, Carmen Karrikako Herriko Tabernan eta Arrano Elkartean. Carmen Karrikako Herriko Tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano Elkartean paregabeko gozari. Erreserbak 948 22 telefono zenbakian. Carmen Karrikako Herriko Taberna eta Arrano Elkartea. Jaia eta borroka elkartasunez. Festa on! Cambio, si diversión, estás buscando, ven a mi ciudad. Inork zure desioi ezezkoa eman badie, ezetz esateko eskubidea duelako izan da. Adi egon eta errespeta ezazu. Festetan, ezetza, beti da ezetz. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Con la guitarra en el cuello y el pañuelo colorado, la bota llena de vino, buena pues vamos armados. Que San Fermín, nuestro patrón, nos protege en el entierro, nos conforta y da valor. A San Fermín
aquí. La capital chapea, con su gracia y su salero, las incomparables peñas y el glorioso San Fermín. Seitzen dugu, hemendikan Zaldi Zuriaren ostatutik, konpainia ederrean ez dakizu ez egiro polita dagoen, ze zeru urdina, ze uzki ederra, ze jende jatorra horre inguruan, eta ze gonbidatu zintzoak ditugun, hemen denak puntual gainera, eta orain bertsolariak gurekin. Aimar Karrika, egunon. Haupa, egunon, bai. Uxu Alberdi, egunon. Eta Jon Maia, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, zuek hemen San Ferminetan, gaur atxaldean, kantatuko zuen, lauterrietatik aurrera, gora Iruñaren jaigunean, eza? Bai, ala omen da, bai. Bai, hori hartzen du egintaragua, pues hori egin berko, eza? Bai, hortara torriga. Hori da, ze nolako festak dira San Ferminak? Onak parrandarako, onak kantatzeko ere bai, denetarako? Ez esaten badegu, ez dugu jor sinistuko, ez dugu guk orain Amerika deskubrituko, eta naski badakigu, omendik onuntzak entozela bidean ikusi degunakin ja, hortzak zorrostet zaizkizu, ahoa azten da salibatzen, eta sarte zaizu gogo bat, bere ala festan sartzeko izugarria, ez da? Bai, zu festa zalea zara, San Fermin zalea? Bai oso, baina, bueno, aurdun nago, eta arduan Aurdun, no? Non duzu mia? Nun baite honko da, eta arduan erdin mareatuta nago, bai. Eta inbidia bai, baina urtengoan ezingo da izan. Ez lasaitasuna. Urrengo batean izan beharko du. Urrengo urtean etorriko zara erraldoiak ikustera orduan. Bai, igual. Bai. Eta arropa txuria zer, ezikindu zaizu, bien? Ez zaidan kabitzen. Ene sekreto duzia gairean. Ez da barazorik. Aimar Karrika, zuze moduz, festazalea zara? Bai, oso. Ni ere mareatuta, urdunenago, ino mareatuta bai. Seian atera ginen, zazpian ebai, atzo profesionaltasunez deskansatu, eta gaur bai, saiotxoa eta gero ikusiko. Bai, zenba denbora behar izaten duzu, hola, ajea ongi pasatzekotan? Egun batekin momentuz nahikoa, bai. Bueno, zu, nola ikusten duzu, zenbat denbora behar izaten duzu, hola, ajea ongi pasatzeko ongi izaten? Neri nahiko azkar pasatzen zaite. Bai? Bai. Esaten den bezala, ajearen kontra honena beste parranda bat da, eta... Hiltze bat, beste batekin. Hori da, eta bai, nahiko ondo rekuperatzen naiz. Oso, San Ferminetan zerra gehien gustatzen zaizuna? Bueno, pentsatzen de jende gehien ari bezala, kalean ibiltzea, ez da? Kalean ibili, leku guztitako jendeakin topo egin, eta zerbait jan, tarteka, ez dezulako aguantatzen, eta batez ere kaleko girori, tabernetan sartu, hemengo oianean sartu, eta jakin gabe nun eta nola eta noiz agertuko zaren, hor galdu, ez da? Abentura txikiak, egunero? Bai, igual bukatzen dezu lotan jardin batzutan, edo igual bukatzen dezu lagun baten etxean, edo ez dakizu, baina hori da. Ez ezagun baten etxean, akaso? Edo zuzenean lorik egin gabe ere, bai. Hori da. Ez dezu inun bukatzen, ez da? Baina hori da politen hemen. Zu, askotan etorri zantzara, San Fermietara? Egia esan ez, uste parrandaren naizela behin. Eta orain dela 14 urte. Eta zuzu goratzen ez zer, ose? Egia esan, oso gutxi goratzen dut, ondo pasanula, hori bai. Bai, hori itzapen polita baino lausua. Bai, bestela izan nahizola egunez eta, baina parranda benetako parrandarik aspaldi ez detik nik. Bai. Eta Aimar, zuretzako? Bai, ez dakit, 18 urtekin hasiko nintzen geisten, hola auritzetik kotxean, eta kotxean lota gero gora lanera, eta gero berriz jaitsi, eta kotxean berriz, eta azken urteetan, hemen pixua ere badut, zortekoa naiz, eta maiketakoarekin hasi 6an, eta
Eta segi gorputzak, bale, esan arte. Bai, batzutan Iruñekoi ahaztu egiten zaigu munduak segitzen duela eta pensatzen egiten dugu mundu guztia dagoela oporretan gu bezala edo jai giroan, baina ez horrela, ez, eta jendeak lan egiten du eta hori guztia. Hori gertatzen da. Eta, hola, euskal txokoak bilatzen dituzue, hola, bereziki egun hauetan edo giro polita dago. Bueno, ez txokoak bereziki, ez da, hola, nik uste edonun dagoela dena sakabanatua. Egia da, normalean, kanpoti etorri izan geranian, zuzenean alde zarrera etortzen gerala. Behar bada egongo dira hortik ere beste mundu bat, ez da? Alde zarretik kanpora. Bai, ere badira, baina, bueno. Izango dira, baina sartzezera hemen eta laberinto hortan gainera ez bazera hemengoa, igual ez duzula ondo kontrolatzen eren zabiltzan, nundi zauden eta ezer da, tokatzen dan txoko horretan eta behar bada txaranga bat harrapatzen dezu gurutzatze zaizuna eta haren atzetik egiten dezu kale oso bat, ez da. Aldaketaren San Ferminak bizitzen nahi gara urten, nabaritzen duzue, hola, giroan zerbait desberdina, jendea kontentuago, ezakit, giro euskaldunago, atmosferan zerbait? Bueno, antxe, etorri berriera. Baina nik usteet, igerri zala ja aldaketaren egunean bertan, ez? Askotan aipatzen zen, ez? San Ferminak aurreratu intziala eta bueno, ilusio handia. Oraindik ez dut testatu kalean, baina seguru hori ere antzemango dela. Bai. Aimar, nabaritzen zu zerbait? Bueno, nabaritu telebista pizten dugulako eta ikusi aurpegi ezberdin bat, baina egia erran betiko kaletan ibiltzeko, herrikotik kalderara ibiltzeko, betiko jendea dabilela eta betiko ilusio berdina eta hizkuntza berdina euskera eta orduan, bueno, berdin xamar San Ferminak aurten. Hori da, hemen, bakizu, hemen gobernuko presidentea izanen dena euskalduna, Iruñeko alkate euskalduna, alkate pila ere bai euskaldunak, inbit pixka bat ematen dizuegu, orain. Esan egia. Hor zuaztiko peajean alambrada pasadegunean, pasaportea hor txartean hartuta, Gipuzkoarrak, pixka bat sentitu gera horrela, pixka bat ezberdina sentitu gera, eta inbidia ez. Izugarrizko poza, ez da? Ze azkenean gu bertsolariak ere Euskal Herri osotik ibiltzen gera eta ezagutzen dugu gutxi gora bera leku bakoitzeko errealitatea zein den. Eta ona askotan etorri gera badakigu ze baldintzatan eta badakigu ze baldintzatan egin duen hemen lan orain arte esaterako Nafarroko bertsozale elkarteak edo hemengo euskera taldeak, euskaltegiak eta bar eta pixka bat guri deitzen digun jende mota horrek ere, ez da? Eta, hombre, sentitzen duzu kriston poza, jende guzti horrek espero dezagun hartuko duen, edo zue bezala, ez da, Euskal Herria irratia, hartuko dezuten arnasagatik, ez da, baita eguneroko bizitzan ere, edo kalean euskeraz egitea eta sentitzea zure hizkuntza orain ez da konsideratua dagola, edo konsideratuko dela, konsideratu behar den bezala, eta ez ezer arraroa, marginala, edo horrek ez dizula, ez dizukela ekarri behar arazo berezirik, ez da? Egun batetik bestera sentsazio dena galdatu egiten dira. Txuriak bezala tratatuko gaitxuze orain, edo? Hori da, eta orain Gipuzkoarrok ere bertzotan txiste humilagoak egingo ditugu, eta holako gauzak, eta bueno, herrimak ere aldatu inbarko dira, eta horrek hobetzera behartuko gaitu. Primera, oso, haizu, jakin bakigu berso bat duzula prest zu, ez da? Ez daukat prest, baina gainera ez dut gaia Bersolari bat improvisatzen, ez dakit nun dagoen gaia bera. Bai, hemen atzean dago, eskatuko diogu zutitzeko. Segundu bat hemen dugu kontuz kablekin, ez dugu inor ito nahi. Alkate jauna, hemen ari gara irratigiko saioa egiten, streamingean ere bai. Jon Maia, Uxue Alberdi, Aimar Karrika, ilustreak, hemen alkate jauna. Jon Maiak badu zuretzako bertso bat. Beraz, nahi zunean, Jon. Naiz eta lehengo alkate jauna ni bezala Maia zen. Mila zorion opa dizkizut, ontatik ozen.
Nola atzetik izango dezu, egunero hainbat zezen, desio dizut gerri harina, hanka bizkor bide zuzen. Gure alkate izateaz gain denona izan zaitezen, gure alkate izateaz gain denona izan zaitezen. Jon Maia handia bertxotan alkate jaunari, lujo bat izan da guretzako, zuek hemen izatea gurekin zuzenean, eta gogoratuko dugu, bertso gose gelditu zareten guzioi, 4:00 aurrera, aukera izan duzuela gose hori eta beste guztiak asetzeko jaigunean, Gora Iruñaren jaigunean, hortxe Aimar Karrika, Uxu Alberdi eta Jon Maia bertsolari handiak. Mila esker. Animo. Orain itzuliko diogu, konexioa momentu batez irrintzi dorreari, segituan ja azkeneko txampan sartzeko, hemen Zaldi Zuriaren oso. San Ferminetan Euskal Herri irratia 12:00 ordubietara Zaldi Zuritik zuzenean San Fermintza. Golem Yamaguchi eta Golem Bayona Sanferminekin bat eginez, uztailaren 6tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz Sanferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora Sanfermin! Mesón de la Navarrería eta Caballo Blanco Zaldi Zuria, festa giroa eta festa giroan, musika, pintxo eta otarteko goxo-goxoak. Caballo Blanco Zaldi Zuria ostatua, goizeko freskotasuna eta bermut ederrak. Mesón de la Navarrería eta Caballo Blanco Zaldi Zuria ostatua, aurrera Sanferminak. Tapata topatuta dituk taubada. Sanferminetan goizeko 11:00 3:00 bermut bikaina. Kafe Rotxek Euskal Herria irratikoa entzule eta adiskide guztiei festa on opa die. Kafe Rotx, komedia eskarrika, Iruña. San Ferminetako girorik onena, Carmen Karrikako herriko tabernan eta Arrano elkartean. Carmen Karrikako herriko tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak, 9-4-8, 2-2-8-2-8 telefono zenbakian. Carmen Karrikako herriko taberna eta Arrano elkartea. Jaia eta borroka, elkartasunez. Festa on! Cambio, si diversión, estás buscando ven a mi ciudad. Inork zure desioi ezezkoa eman badie, ezetz esateko eskubidea duelako izan da. Adi egon eta errespeta ezazu. Festetan, ezetza, beti da ezetz. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Zaldi Zuriaren ostatuko terraza eder honetatik, orain bai, eguzkipean eta konpainia ederrean. Joseba, Ziron, Iruñeko alkate jauna, ongi etorri. Mila esker. Gusto ematen du esateak, alkate jauna hemen gurekin dago Sanfermintzan, zuzenean, historian lehenbiziko aldea. Jotzen du pixkatu haindik ez belarrian arraro xamar. Bai, bueno, arraro xamarra zuretzako, ez da, Sanfermin hau? Bai, ez, benetan bai, batzutan esnatu egiten naiz, baina benetan hau gertatu da edo bai, eta ximiko hartu eta hori da. Sanfermin ikastolako irakaslea urte luzetan, hor Sanferminen lanean, orain Sanferminetan ere, joetake gogor lanean, Sanfermin eta lana dena berdina. Dena berdina niretzako, Sanferminek markatu du nire bizitza argi dago. Hori da. Eta, konta iguzu zemoz daramazu, nekagarria izaten
edo maratoi, hau, 9 eguneko maratoi hau. Bai, badu bere puntua, oso goiz azten dira ekitaldiak, eta, bueno, sari banaketak, eta omenaldiak, eta, ez dakit, ekitaldi ezberdinak, eta gero, arratsalde partean eta iristen denean zure momentua, bizkata aisialdirako, orduan nekatuta nago. Nekatuta zaude, eta imaginatzen dut, komplikatua izanen dela, kalera ateratzea orain mundu guztiak ezagutzen zaitolako, mundu guztiak izanen du zerbait zuri esateko edo eskatzeko, ez da? Bai, benetan baietz, izaten ari da, kalean ikusten dut jende asko dagoela oso pozik, gutxi batzu ere oso haserre, baina batez ere jende asko hurbiltzen zaizkigu esaten hori ze pozik dauden, eta argazki bat atera ezagun da plan horretan. Ongi. Bai, izarrak, zineko izarrak, bakizu, nola bizi behar izaten duzuen, ez da, argazkiekin eta zaletu egin. Arazo guztiak horrelakoak balira. Hori da, eta kronologikoki, hasiko gara ongirutzen bat zaizu, San Fermin hauetako errepasoa inez, txupinazoan aurten, ikurriña hor, udaletxeko balkoian, duela 36 urte, ikusten ez genuen irudia, jende askorentzako atsegina, beste batzuentzako ez horren atsegina. Konta iguzu, balorazio ze balantzea egiten duzu. Horretaz, esan dezakedana da, dela ikurriña balkoian egoteak adierazten duena da, baita ere normaltasunaren beste adierazle bat da, besteik ez. Hor, ekitaldi erlijioso baten dimentsio sozialagoa duen horretan egon behar nuela. Asmatu dudanala ez, ni behintzat oso pozik nago. Bai, mesara ez zinen sartu, beste batzu bezala. Bai, hori da. Mesarena, hori ez, lehen azaldutako horrengatik, uste nuen beste dimentsio pertsonalagoa edo intimoagoa dela, eta gainera, badu beste zama bat baita ere erlijiosoagoa, eta horregatik iruditu zitzaidan ez nuela egon behar. Bai, eta jendeare lasaitu zen, batzuk lasaitu ziren asko, ikustean eta ditzean, entziorroak egonentzi dela, zezenketak egonentzila, batzuk oso arduratuta zeuden horrekin, eta izan ere, zazpian hortxe izan zinen zu, gaina presidente, ez da, zezenketan, eta zu zezen zalea zara, edo bintzat, San Ferminetan joaten zara, ez da, aspaldidanik abonoa duzu peñetan, eta... Aspalditik daukat naiz bat ere zezen zalea, eta, Uztailetik 7 14 ez epe horretatik kanpo. Zezenketa batetara joatea, zait ez da burutik ere pasatzen. Ez alderantziz. Bai, giroagatik eta giroaz gozatzera eta... Esan dezagun, giroagatik eta gero baita ere pesatzen norberak izan behar dituela bere barne kontraesanak izateko eskubidea, ez? Hori da nire barne kontraesan bat, argi dago. Hoixe. Bai, Peio, zerbait galdetu nahi zenuen. Atzoko egunari begiratuko diogu nahi baduzu, ez da? Ahanzturatik oroimenera. Germán Rodríguez, izan propio bat, uztailaren 8arekin, eta omenaldiak ez du babes ofizialik izan, 37 urtetan, ez da? Eta aurten lehenengo aldiz, bai, zu bertan izan zara, nola sentitu zen bertan? Benetan, erantzuna igual alderantziz egingo nuke. Nik uste dudana, benetan, sinistezina dela nola urte hauetan guztietan ez den alkatea egon bertan. Ez du batere logikarik. Germán izan zen Iruñeko gazte bat, zezenetatik atera zena, uztailaren 8 batetan, eta tiro bat jaso zuen buruan. Geroztik ez da inor epaitu, ez da inor enkausatu, guztiz irregularra, ez izan da egoera hori. Eta batez ere gauza eta konsiderazio horiek guztien gainetik, iruditzen zaidana, da hau perorata politiko guztien gainetik erakusten duena da, biktima asko daudela, biktima mota ezberdinak, bortizkeria mota asko egon direla, baina oinazea bat dela, beti, ez? Eta atzokoa, iruditu zitzaigun Germán Rodríguezen familiaren ondoan, ez? Edo bere oroimenean behintzat egon behar genuela. Aldaketa politikoa gertatzen ari da, eta San Ferminak ere aldaketa horren erakusle dira, ez da? Aldaketaren San Ferminak hauek ere. Bai, ez dira guk antolatuta
antolatutako Sanferminak, ez programa jaso genuelako iaia itxia, hori egia da, logikoa den bezala, bestalde, ez, atera behartzuen korporazioak diseinatu behar zituen aurtengo Sanferminak, baina, bueno, gureak egin ditugu, saiatu gara estilo gauza gutxi batzuk aldatzen, eta, bueno, horren adirazlea, adibidez, izan daiteke, jarri dugun azentoa, ekiditeko eraso sexistak, ez, horitu zitzaigun, erreza zela, presupuesto berezirik ez zuela behar, eta alde horretatik, pozi gaude, momentuz behintzat, iaz supinazoan eta izandako irudi batzuk, aurten ez dira horren garbi behintzat ikusi. Uztailaren 15-tik aurrera, festa eredua kolokan jarriko duzue, Sanferminak beste era batera egiteko aukera hausnartzen ari zarete, aldatu behar aldira Sanferminak, zertan? Aldatuko dira bakarri gauza batetan, ez, bere hasierako espiritua berreskuratu nahi dugulako. Ez, esan nahi dut, Sanferminak eta Sanferminak osatzen dituzten elementu guztiak herrikoiak dira, entzierra sortu zen berez, propio, eta txupinazoa ere bai, ekimen personalak izan ziren kasi momentu batzuetan, eta azken urteetan, Yolanda Barcina eta Enrique Mayaren legealdietan, enkorsetu nahi izan dituzte, ez, instituzionalizatu eta nahi izan dituzte, eta horrek kendu die pizkat dizdira, ez, eta guk hori nahi duguna, hori da nahi duguna itzuli, ez, dizdira herrikoi hori. Ora, kataklizmoak eta apokalipsiak ez dira etorriko, hori fijo. Eta, zure agenda bete-betea egun hauetan zalantzari gabe, ja ikusten ari gara goiz eta txaldez toki guztietan zabiltzala, hemendikan aurrera, ze hitzorduak izanen dituzu hola garrantzitsuak, edo nola ikusten duzu panorama datu zen egunotarako? Badira, egun bakoitzak baditu bere gauzatxoak, gaur adibidez badago ez dakit nahia berezi bat alkatea zezenetara joateko, eta peinekin gainera zezenetara joateko. Eta sakrifikatuko zara, noski? Sakrifikatuko naiz, berriro ere, eta joango naiz. Beste egun batetan ere nahi dugu egon hori ez, suziriak eta jortitzen diren horretan. Bueno, en fin, ekitaldi ezberdinak, presidentzia, zezenketaren presidentzia burutu genuen, eta egun hori oso intenso izan zen prozesioarekin batera. Orain, egia da pizka bat lasaiago, hori bai, goizak oso beteta ditugu, ekitaldi ezberdinekin, edo bizitak, edo datuzela, ez dakit, udaletxera sari banaketa egiteko zera pertsonak, eta orduan, badugu oso betea. Bai, familia eta lagunak abandonatuta dituzu? Batez ere, bai, familia abandonatu samarra daukat. Aurtengo Sanfermin plana aldatu zaigu zeharo, ez? Eta, naiz eta hori ez, aiatzen naizen iristen, baina egia da, haiek ere bere martxa daramatela, seme alaba batez ere, emaztea dago pixka bat hor zai, aberria noiz elkartu gaitezken ateratzeko, eta lagunak, desagertuta. Zurrumbi joan desagerturik nun bai. Gomendio bat, ze txoko bisitatu beharko benuke, ze toki, ze unetxo, ze sanen genioke jendeari, batez ere kapoko jendeari, ez da? Txoko asko daudela oso polita eta oso biziak, Sanferminetan, en fin, Gaztelu Plaza, eta baina nik batez ere gomendatu nahiko nuke zaldi txuria han daudelako Euskal Herria irratiko lagunak. Bai, hori bai, bai, 12 ordu bietara, gainera, zoragarri, musika, eta egitu zaizu bikain. Oso ongi. Festen Ekuadorea bihartik aurrera, hasiko dira, ez da? Iritsi gara eta festen erdia. Horren arteko balantzea egin behar izanen bazenu, ez da? Bi hitzetan, titular batean, ez da? Pues nik esango nuke batez ere Sanfermin normalak izan direla, eta batez ere erregimenak eta eskuinak bereziki sortu nahi izan duen giro tensoa, oso tensoa, ez dela gauzatu. Batetik lehen esaten nuen doaz haien diskursoak eta beste titularren bat, hortik dagoena, baina nik uste dut hori kalerateatzen denean ez dela batere ikusten. Beraz, normaltasuna. Dena den, tensio mediotikotik aratako kalean eta beste zinegotzien artean naiz eta eskuindarrak izan, tensio hori ere ez da gehiagi somatzen, ez dakit zure
lagunen artean esan behar nuen, baina beste alderdietako kideen artean zer da somatzen duzuena, ez da? Harreman normala, nik uste baita ere, gainera, nik uste hobetzen duela, nire kasuan behintzat lehendik ez nituen ezagutzen, naizelako ni zinegotzi izan, eta orduan, egunak pasatzen diren enean, nik uste dut gero eta hobeto. Eta, Enrique Maiarekin, berarekin ere, haukat oso harreman normala eta, kordiala. Prozesioaren egunean, hain zuzen ere, bukatu eta berehala galdetu nien, ia zer moduz prozesioan, nola sentitu ziren, eta bai Enriquek eta baita Maria Caballerok biek erantzun ziaten aurreko urteetan, baino askoz ere lasaiago. Horregatik ere harritzen nau gero, hori ez, dagoela, edabideren baten eskutik edo beti sensazio hori hemen gauzak daudela al limite, ez mugan. Diario de Navarran irakurri genuelako, ez da, el alcalde fue increpado y escupido eta horrelakoak, ez da, publikatu dira. Nik uste guztiak izan ginela momentu ezberdinetan increpados y aplaudidos, vamos a decir, ez? Denetatik egon zen, eta gainera milimetrikoki ni banindoan Enrique Maiaren atzean, eta norbaitek berari agurtzen zionean, orain datorkit niri, efectivamente, ez? Eta alderantziz. Hori normala da, nik uste dut gauza horiek onartu behar ditugula normaltasunez eta kiroltasunez. Ez da hemen kuestioa orain nik berari aurpegiratu, berak niri, ni geratu nintzen sensazio oso onarekin, batez ere Enriquek berak eta Maria Caballerok esan ziatelako lasaiago egon zira horreko urteetan baino, eta horrek postu ninduen. Eta nahiko nukena da, atorren urtean, eta hala esan nien gainera, apur bat hobeto egotea, lasaiago egotea. Guk nahi duguna aurrengo urtean, zu berriz etortzea gurera. Egina dago. Oso ongi, mila eskera unitz. Bai, eta despedida egiteko tenorea heldu zaigu Sanfermintza saio honetara, 12 ordu bietara, bakizu hemen Zaldi Zuriaren ostatuaren terraza eder honetatikan, eta amaierara iritsi gara konturatu gabe, hemen konpainia ederrean. Joseba Ziron, Iruñeko alkate jauna, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta ongi bukatu festak, eta gure entzule guztioi, gogoratu, bihar Sanfermintza. Gehiago, hemen Euskal Herria irratia, berria, biak elkarrekin lanean zuei eskaintzeko saio berezia. Mil esker eta ongi segi. Agur!